Bai, bueno, helburu teorikoa ez izan arren, berez dator hori, ez? Niri beti gustatzen zait historioa kokatzea ondo ezagutzen dudan lekuan. Eta hain zuzen egiten dut, behin irabakita Las Palmasen kokatzea historia, han egon naiz aurten 4 aldiz egon naiz irletan, gainera itzaki polita da bide batez, ez? Bueno, lanera noa, liburu idazten ari naiz, joan behar dut. dokumentatu behar dut, ez dakit zer, baina han oso gustora sentitzen naiz, han ibiliz. Eta, garo, bunker gune hori oso ez ezaguna da, jendearentzat, hori turistek erut ezagutzen hori, eta iruditu ritzaidan, oso mundu interesgarria, eta gero irakurleak igertzen da, idazleak ezagutzen duenean paraje bat, eta ez, gaur egun joera pizka badago batzutan Googleen bidez edo osatzeko gauza batzu nobeletan, nik seguruago eta gustorago sentitzen leku ondo kontrolatzen dudanean, eta horren handik ibili naiz, ibili, ez da gizema kilometro egin ditudan, eta hon deskribapenak egiterakoan, irakurlean ikustot sentitzen dela holan, ez, ondo kokatuta.